Orain datorkiguna, orrialdeak eta postak sortzea eta hauek lantzea izango da. Orrialdeak kudeatzera joango gara orain. Batzuk sortuta daude eta erabili ditzazkegu behar berdinak baditugu. Agian ez digu ezertarako ere ez balio. Baloratu beharreko gauzak dira. Orrialdea editatzeko hemen egingo diogu klik. Orain, pertsonalizatzen hasiko gara. Ez bagaude ziur publikatu nahi dugun edo ez, aurreikusi aldaketak emango diogu. Ikusteko kapazak izango gara, baina ez dugu argitaratuta utziko. Ikusten joaten garen heinean, diseinua gehiago gustatuko zaigu edo ez. Galeria bat sortu dezakegu baita ere. Shiftekin aukeratzen ditugu, galeria berria sortu eta izen oina jarri ahal diegu denei. Ondoren, txertatu galeria emango diogu, eta aldaketak aurreikusi. Hori bai, gauza gehiago aldatu daitezke. Zentratu, negritan jarri, goiburuak aldatu, bota begirada bat. Behin balekoa emanda, eguneratu egingo dugu eta argitaratuko dugu orrialde hau. Orrialde berria egin nahi badugu, berria gehituri egingo diogu klik.
Orain, bidalketa katalera joango gara, bertan baitaude lehen postak. Eta zein izango da lehena? Kaixo mundua, noski. Zergaitik izango da? Bila esazue eta klasean komentatu. Ikusi ematen badiot postari, lehen postoten itxura ikusiko nuke. Orrialde bakoitza pertsonalizatu daiteke, arkatza dagoen lekuan emanda. Bloga gauza batzuekin dator jada, baina hauek ere pertsonalizatu ahalko ditugu. Nahi izatekotan, horri emango diogu eta blogeko orrialdea bakarrik editatuko da. Ibil zaitezte ikutzen, dena aldatu dezakegu, bigarren oina, lehenengo oina. Xari emango diogu eta aldaketak ez dira gordeko, gogoratu, argitaratu eman beharko diogula. Post berri bat egin nahi dugu, ezta? Berriro joango gara bidalketa orrialdera eta hor aurkituko ditugu gure postak. Berria gehituri egin klik gure bigarren posta sortzeko, eta hemen nahi duguna azalduko dugu. Orrialde normal baten bezala gertatuko zaigu. Aurreikusi dezakegu nola geratuko den. Desberdintasuna postak bata bestaren atzetik ikusiko ditugula dira. Argitaratu eman, ahaztu gabe.